dantzatzen dena, eta nonbait amezketan Fernando bizirik dago orain dio, Ja, bota, Fernando, bota. Andoni, urrutia. Etorri, beta geho. Alkarrekin egongo gara. Honik asmatzen lezuzue. Garai bateko dantzariak daude, dantzari berriak daude, ondo pasalla erreleboa, batetik bestera. Bai, izaten dira urtek, beroseok edo otaseok, jende animatzen dena, ez da animatzen hau kuadrileka juten da. Batez orain arte izaten zen soldaduzkakun aurreko kuergistanak edo, diru bizka bitxarren, eta bar. Nola ez da ninor juten soldaduzkara, bildugia, zaharrak, gaztek, dan atletik. Guk lehenko jazkerak eta batipai ez ditu ibiltzen txapelak horri, borla horikin, hori gara garaien obligazioa izaten zabako, eta asegurenen ez geuden horren aldeko. Guk daukeu kompetenzie tolosakoa, eta gazte hauek, gehienak gau pasen daude. Eta gau... Ez du ematen gau pasen egin daude, nik antze, makilekin hotxe dantzan egon ez dute huts bat bera egin, Ez, oain digene, barrunko berotasuna egongo dalako, baina gaur arratsaldean konberik izango liek, ez? Zeo zergatik jartzea dituzte hemen amezketan emakumeak poltsero bezala? Bueno, ez dakit, esterik gabe, bai. Ez bentat trebetasun berezioa daukazuelako dirua biltzeko? Ez, bueno, oso ondo jute zaigu diru biltzea, Baina, bueno. Garai batean zuek talaidantza egitegatik gero errezago urbiltzen omen zineten emakumen gana. Ligatzeko, hori ala da? Hori, egan dakon errezagoa. Baina, sekretu oso dago, edalontzien edo makilean dago? Edalontzian. Edalontzian. Eta makileak saldu ez errematen botere bereziri. Ez, makileak ez. Seguru, makilak behar den lekuan egon behar du. Hori bai. Ez egin bintzak gutxi ligatzen nahi zauzik ez sabe banek. Baina, zer dauka berak dantza honek gero garai batean bentsat batziolako trebetasuna emateko? Ez dakit, bueno, jenden aurren ibiltzen dira eta horren ez dakit. Sekretu ezertan dago, makilak behar den lekuan egon behar du gero olako zeozak. Ani behar nahi lekuan zokan? Bai. Makile baitzat. Bai, orain ere bai. Oain da geure bai, obar ere bai. Bai. Zenbat urte dantza hau egiten? Nik? 9 urte. Urtero. Astelean bat bakarrik faiatzen. Iri bidan, ez horre bidatu beharko ditzeiteko. Ez que... Olako aukera nik gutxitan ez ezkit, Aritz, zeu pelotari izan da, zerrekin moldatzen zala hobeto orain? Pelotekin, makilarekin? Modatu boto pelota egin, baino, aldin behin. Olako matutan, guztu daitea ez ontan, Uste ligatzeko sistema honek asko balio honek. Eta ez da dirudin bezain erreza izu, Venga, golpe. Bueno, moldatu, nera guzti. Zeharki, Alai dantzan. Bai? Hori guztimendiko dago, ez da lehorrekoa baina, nahiko ongi moldatu zen amezketaldea joan da. Eta, bueno, ez dakite, mutilek asko ligatzen dutena ez, oso ondo ez dute argitu, baina, bueno, makinak euren lekuan omen dauzkat eta... Agostin galetiko dio. Hori ez da gutxi. Ez dakit, askotan behar bada zuk...